Maiz, ahaztu egiten zaigu ikastola bakoitzaren atzean guraso askoren inplikazioa dagoela. Eta konpromiso horri esker ikasi duela haur askok eta askok euskeraz. Baina garai bateko protagonistek eta baita gaur egungoek ere badakite horretarako zein garrantzitsua izan den eta den sosak biltzea. Horretarako modu asko erabili dira. Orain bat nabarmenduko dugu. Ikastolen aldeko jaiak. Ibilaldia, herri urrats, Nafarroa oinez, arabe euskeraz eta kilometroak aipatzen baditut, seguro nago zuetako ia guztiok jakingo duzuela ongi baino beto zertaz ari naizen. Han izango zineten, antolakuntzan ez bazen laguntzan, laguntzan ez bazen parrandan, eta parrandan ez bazen seme alabekin egun ederra pasatzen. Gutxi edo asko, denok ezagutu ditugu festa jendetsu, alai eta zoragarri hauek. Tira, ikastolen 100 urteko historiaren errepasoa amaitu dugu. Zer iruditu zaizue? Bueno bakarrik? Zaudete horretan, ze oraindik ere beste 100 urte gutxienez geratzen zaizkizu eta. Baina hori bai, gaurkoa behintzat bukatu dugu. Ehun urte pasako ziren, baina gauza batzu behintzat ez dira batere aldatu. Nek ez pentsatuko zuten Miguel Muñoak, Elbira Zipitriak, Mari Angeles Garaik, Felix Goldarazenak eta gainerako dozenaka eta dozenaka euskaltzale ekintzaileek duela urte asko ikastolen ametsa martxan jarri zutenean, inoiz hemen izango ginenik. Zer eta mendeurrena ospatzen. Ezingo dugu esan 100 urte hauetakoa bide laua eta gora berari gabea izan denik. Guri ordea halako zapore gozoa geratzen zaigu. Agian izango da gu ere aur gineneko ikasle sentitzen garelako. Azken batean, adina ez da arazo bat, adinean gora bizitzeko ilusioari eusten badiogu. Will time